aurten ere ez du utxik egin Zarauzko klubak. Seigarren goz, profesionalentzako opena antolatu dute Zarautzaldean, sei makutsaren laguntzarekin. Eta esan barrik ere ez dago urtez urte Euskal Herrian antolatzen den gizonezkoen golfean ekitaldirik nagusiena dela. Bi jardunaldi eta guztira 43 jokalari, gehientsuenak profesionalak eta bizpairu amater tartean. Jakina, Zarauzko golfak 9 zulo ditu, beraz jardunaldi bakoitzean bi buelta eman behar izan dizkiote itxasartzeko zelai dotore honi. Bernardo Solanes, Jose Manuel Fuentes eta David Bediaren partidua da hau. Irudietan duzuena David Bedia da, Izkin, Araban, irakasle eta Espainiako zirkuitoan jokatzen duena. Ez zuen lehenengo jardunaldi horretan seigarrengoan birdia lortu, baina bere partidukidea bikaina hasi zen. Ez zen hala ere oso gustora, 7. zuloan egindako irteerarekin, baina parraren azpitik bi kolperekin buruan izan genuen lehenengo jardunaldiko goizeko saioan. Hortxe bere 3. kolpea, 7. txuloan berdirako aukera polita. Pata barrura eta parraren azpitik bi kolpez sailkapeneko buruan lehenengo jardunaldiko goizeko saioan. Sagardoik igelerako. Luzetxo joan zitzaion Nafarrari eta irudietan Ander Martinez bikain jokatu zuen lehenengo jardunaldian. Berdirako aukera polita utzi zuen 7. zulo horretan. Aurretik beste 4 eginak zituen eta hementxe 5. berdiaren bila. Metroterdiko pata barrura, 5. berdia, 5 pararen azpitik eta 8. irtera, eskuinera, rafera eta kolpe zaila geratu zitzaion Ander Martinezi. Hala ere, hortik grinera, berdirako beste aukera bat, zailagoa patau eta hortxe 6. bila. Eta barrura, bai jauna. 6. berdia eta sinetxi ezin da Ander Martinez. Sekulako pata sartu zuen lehenengo jardunaldian 8. zuloan. Sagardoik berdia 7. 8. ere gertu, baina parrarekin konformatu behar. Gerard Pera ere parraren azpitik ibili zen, baina azkenean zelaiaren parraren gainetik amaitu zuen. Goizeko taldean emaitzik onena lortu zuena Bernardo Solanes izan zen, baina duzu irudietan. 4. zuloan, 3. parra luzetxo pantzitzaion. Nola nahi ere berdirako aukera. David Bediaren kolpea zulo berean, banderatik bizpairu metrora utzi zuen David Bediak. Eta berdirako aukera Solanesek paterrarekin, grinaren kanpokaldetik, motz eta ezkerrera. Bediaren saiakera. Luzetxo
Bernardo Solanesek zenolako parra galdu zuen hor. Ordura arte pararen azpitik bi kolperekin zijoan. Eta gizon honena bai marka. Berdirako orain ere. Eta gutxigatik, oso gutxigatik, pararekin konformatu behar Ander Martinezek. 13. zuloan, hori bai. 8. 9 berdi egin zituen. Bogi 3an egin dut. Berak esan bezala 3.goan bugia. Oso gustoa. Eta pararen azpitik 8 kolperekin, esan beharrik ere ez dago gustora gizona. 14. zuloa. 4ko parrekoa, baina Ander Martinez bezalako jotzaileak grinera heltzeko moduan izaten dira. Zuen ala ere kolperik onena jo, bigarrengoan, eta berdirako berriro ere. Zulua ikutu ere egin zuen, bola horrek. Eta malagarrengoan. Parra. Golperen bat irabazteko zulo aproposa izan ohi da. Bosgarrena, bigarrengoan 14. bihurtzen dena. Eta 15. sekulako irteera. Bigarren golpe xamurra. Baina ezkerrera bota zuen Ander Martinezek. Eta etzen ez, berdia lortzea, lan erraza. Baina oraingoan ere, gertu asko izan zuen. Par erresa beraz. Marka guztiak ontzen. Ander Martinez lehenengo itzulian, eta Solanes lanak amaitzen. Bigarrengo kolpea, etzen zaila baina eskuinera joan zitzaion. Eta bola ondo loratu behar, banderatik gertu usteko. Luzetxo joan zitzaion, eta parra lortzeko ere lanak hortik Bernardo Solanesentzat. Lantxukuna egin ostean bogiarekin amaitu zuen Solanesek. 67 kolpe, bat parraren azpitik. Eta 3 gainetik David Bedia. Hemen da liderra Ander Martinez azkeneko zuloan. Irtera luzea egin zuen. Eta bigarren kolpea ona. Eta oraingoan ere berdirako aukera irundarrak. Lerman lan egiten du. Golfeko irakasle da bertan, baina Espainiako turrean ere jokatzen ari da urten. Berdirako saiakera zentimetro gutxigatik azpiti pasa. Eta parra 18. Hori bai, lanak bikain eginda. Behatzi, bera. Uste dut, lehen da biziko aldia 60 golpetik jetxin dudala 18. Buelta batean. Ba, oso konten. Gaur dan atera da, eta bueno, a ber bihar berdin jokatzen dudan. Suerte asko eukidet. Gertatzen dena da, bueno, ba, batzutan aprobetsatzen degula, eta gero beste batzutan ba, ezin ezkoa diala gauzak, eta gaur egia esateko dan atera zait. Guntzeko txandan jokatu zuten artean Ander Martinez izan zen honena, 9 kolpe parraren azpiti. Zelaiaren markatik kolpe bakarrera geratu zen jokalari irundarra. Arratsaldean lanari ekin ziotenek, bazekiten bai, asterako erronka handia zela benetan. Listoia goran
oso goran jarriz du luzeko saioan Ander Martínez. Irudietan Feliu, Luis Miota eta Eduardo Fernandezen partidua. Azerolako birria, azerolako pata sartu zen hor Feliu. Seigarrenean Miota zarauztarra, berdireko baina motz geratu zen eta Parra zulo berean. Fernandez eta hirurak parrean ziren artean. Haize geixeago, lehenengo jardunaldian arratsalez, baina jokalarien maila ere halakoa zen. Romero, Álvaro Salto eta Iñaki Alustiza atzeko partiduan. Salto irudietan, Europako turrean esperientzia duen jokalaria. Seigarren zuloko bigarren kolpea, Brinaren erdira, eta Iñaki Alustiza zarauztarra irudietan. Bigarren urtea du profesionaletan, orain bi urte berak irabazi zuen txapelketa hau, oraindik ere amaterra zela. Eta etzenez ongi hasi Iñaki. Berdirako aukera, seigarrengoan, baina karga egin da zetorren, lehenengo zulotatik. Berdirako, barrura, baina berdi horrekin, oraindik ere Parraren gainetik, kolpe batekin. Zazpigarrengoa, zulo aproposa, Iñaki bezalako jotzaile batentzat, luze jokatzen du Iñakik. Álvaro Salto Rafean. Eta hemen da Iñakiren bigarren kolpea. Ezkerretik heldu zen Grinaren ingurura. Meetzen ez bat ere gustora. Griner arte txukun ari baitzen, baina paterrarekin nahikoa eskaz denboraldi osoan txukun asko aritu denean. Igelerako aprotxa izan zen hori. Saltoren pata ere ez da heldu. Eta berdirako Alustiza. Oraingoan bai, errex askoa zen patori. Eta beste zarauztar bat, Igori Zulain. Bigarren zuloan, Grinaren bila, eta baita lortu ere. Grinik aldrebesena hause da zarautzen, gehiago banderaren kokapena ikusita. Eta hor da, Igori Zulainen Parra. Iparraldetik etorrita Telleria. Balmase da, hau irabazia da zarautzen. Eta beste zarauztar bat, Eduardo Larrañaga amaterra Igelerako. Gutxigatik ez zuen bere helburua lortu. Luze jotzen du honek ere eta lauko parronetan Grinera sartu zuen irterako kolpearekin. Birdiarekin konformatu behar. Txapelketa honetan amaterrik onena izan da Larrañaga. Lehenengo jardunaldia 79 kolperekin amaitu zuen eta Telleriak parrean. Igor Izulainen irtera. Estu ez honek bosgarrengoan zuzenean Grinera botatzen. Bola kokatu eta handik bilatzen du birdirako aukera. Hortxe bandera gain batean.
gainean jarri bai eta berdirako aukera. Itxigatik ez zuen lortu alegina. Lee, hau ere amaterra, jaizki belgoa. Berdirako honek ere eta zentimetro gutxiratik kanpora. Eta berdia lortu zuena Rafa Ortiz de Urbina, naiz eta gero sailkapenean atzera xamar amaitu. Eta Doc Rea korearrak ez zuen lortu lehenengo jardunaldi horretan muturra onenekin sartzea. Peio Iguaran lehenengo jardunaldia txukun hasi zuen donostiarrak. Bosgarre zulo honek aukera ematen du arriskatu nahi duenarentzat eta horixe gertatu zitzaion Bizkaiari. Hola. Drive era bat desbideratu eta ez usteko erra eman zien aurreko partiduan zihoazen nahi. Herri fartxu. Harren azpiti, bi kolpe. Rosillos, hasi berritan, eta Joaquin Maza iruditan. Bigarren kolpearekin, bosgarren zuloko grinean, jarri zuen. Hola. Peio Iguaran igela lortzeko zorian. Erdi erraxa beraz, parren azpitik bi kolpera jarri zen zulonetan Peio Iguaran. Joaquin Mazaren birdi ahalegina, gutxigatik ez zuen lortu. Zarauzkar honek parraren gainetik bi kolpera amaitu zituen lanak. Zazpigarrengoan, Iguaranen aprotxa, baita Joaquin Mazarena. Birdirako Peiok, zuen lortu. Eta bosgarrengo zuloan, Feliu, Miota eta Fernandez. Feliuren irtera motz geratu zen, baina golpe politia berdia eginda utzi zuen. Eta Miotarena hortxe aprotxa. Igela ere gertu izan zuen jokalari zarauztarrak. Berdi honekin pararen azpitik bi kolpera jarri zen Miota. Hortxe da zazpigarrenean zarauztarra. Zeliu bankerretik. Berdirako Miotak. Gutxigatik azpitik ies egin zion. Eta pararekin konformatu behar, zazpigarrengoan. Iñaki Alustizaren irtera amalaugarrengoan. Luze jotzen du, drive poltsan utzi eta egurrarekin, iruarekin, iaia grinean utzi zuen, baita saltok ere. Eta berdirako aukera. Alustiza, igelaren bila. Kolpe hona bai, baina etzen sartu, berdia lortu zuen, baina gora bera asko Alustizak lehenengo jardunaldian. Etzen ez bat ere gustora ibili. Eta 16.goan berriro ere igelerako aukera. Irtera luzaren ostean. 180 metroko kolpea zulotik 13 metrora utzi
hau ere motz. Berdie bai erresa, baina igelerako aukerak ere bidean utzi zituen zarauztarrak. Juan Angel Rosio ziruditan bigarrengo kolpea 16. Grinetik gertu. Sotaren aprotsa benetan ona. Parrean ari zen Sota eta bi parraren azpitik Rosios. Nahi baino luzego kolpe hori Rosiosena. Eta Txomin ospitalen kolpea bi kaina. Joku motzean maixua da ospital. Kolpe horrekin parraren azpitik bira jarri zen ospital. Eta birdirako Rosios. Baita erorire azkeneko unean. Sinetxi ezin da Rosios. Baita Sota ere, baina poza Hondarribiko jokalariarentzat. Rosios parraren azpitik hirura jarri baitzen 16. Lortutako birdiarekin. Buena. Buena. Irtera ona Rosiosena. Ez horren beste Sotarena. Rafetik jo behar izan zuen bigarren kolpea. Baina burnia asmatzerakoan ez zuen asmatu Rosiosek. Luze joan zitzaion kolpea. Baita Sotari. Eta arazoak Sotarentzat. Eta aprotx bikaina ospitalena. Berdirako Rosillos. Luze parra lortzeko lanak orain. Eta 16. Irabazitako kolpea 17. Galdu zuen Rosiose. Pararen azpitik bi kolpera. 17. Bugiaren ondoren lanak amaitzen, 18. Ospital. Luze. Rosios banderaren mila. Hau berriz motz. Ospital Rafetik. Etzen kolpe erraixa. Birdirako Hondarribitarra. Pat luzea. Eta parrarekin gustora Rosios. Ospitalek bogiarekin amaitu zuen. Bat pararen azpitik. Bi pararen azpitik Rosillos. Eta azkeneko partiduan Rodrigo Cuadrado eta Jaime Artiach. Cuadradoren bola hori belartzan galdu egintzen. Ez zitzaionez kolpe xamurra geratu. Eta honi ere beste puntaraino joan zitzaion. Jaime Artiachek. Osta, baina berdiarekin amaitu zuen. Hori bai. Parraren gainetik 9 kolperekin. Kuadradoren alegina. Parra lortzeko, baina azkeneko zuloan. Bogia lortu zuen eta zelaiaren parrean amaitu zuen. Lehenengo jardunaldiko protagonista nagusia Ander Martinez, 49 kolpe, 9 parraren azpitik. Horri buelta emango dionik izango alda, horixe galdera, bigarren jardunaldiari begira. Iñaki Alustizak antzeko zerbait egin zuen orain bi urte. 7 kolpe parraren azpitik bigarren jardunaldian playoffean sartu eta gero irabazteko. Eta gogotsu hasi zen Iñaki Alustiza bigarren jardunaldian. Hiruko par luzea
ibilbide hasteko eta berdirako aukera. Goruntz, Grina eta berdirako aukera beraz Iñaki Alustizak. Baita lortu ere. Hala ere desabantaia handia zuen zarauztarrak. 11 kolpeko aldea Ander Martinezen alde. Baina gogotsu hasi zen Alustiza. Bigarren irtera eskuinera, baina aprotsa bikaina. Metro batera. Birdirako aukera garbia beraz. Baina kale. Lehenengoan asmatu eta bigarrengoan askoz azmotxagoa izan arren kale egin zuen. Hirugarrengoan parra eta laugarrengoan ere metro erdi eskaseko pata utzi egin zuen Iñaki Alustizak, kasu honetan ere berdia lortzeko. Eta bosgarrengoan Grinaren bila egurrarekin, kaleko egurrarekin, hiruarekin eta igelerako zuloa ikuitu bai, baina etzen sartu. Eta gauzak okertzen hasita berdiare eginda zegoena kale egin zuen zarauztarra. Paterrarekin komeriak urte guztian txukun ibili denen. Horrela hasita zaila da. Ander Martinez edo beste edonor harrapatzea. Atzeko partiduan Peio Iguaran Grinean jarri du irterako drivea. Lehenengo jardunaldiko lan txukuna azken bizulotan pikutara bota zuen Peioak. Bogi bikoitzak egin zituen 17 eta 18 garrengoan. Bigarren jardunaldia ordea txukun hasi eta birdi honekin pararen azpitik jarri zen Peio Iguaran. Kolpe bat pararen azpitik. Rosillos bigarrengoan. Kolpe ona. Iñigo Moral egurrarekin Grinaren ertzean egon arren goitiberako Grina baita eta berdirako Rosillos. Gutxigatik kanpoan geratu zen bola hori eta gero par erraza bigarrengoan Rosillosek. Lehenengo eguneko lanak pararen azpitik birekin amaitu zituen Rosillosek. Ander Martinez liderraren gandik 7 kolpera. Txomin Hospital eta Iñigo Moral bogia bigarrengoan. Hala ere, atzetik aurrera etorri eta goruntz joan zen jokalaria. Partidu estelarrean Ander Martinezekin batea bi zarauztar, Luis Miota eta Igor Izulain. Igor Izulainen kolpea ona bigarrengoan Grinean eta baita Luis Miotarena ere. Liderraren erantzuna ordea paregabea. Ander Martinezek txukun ekin zion bigarren egunari alde handiarekin, 6 kolperen abantaia gizon honekiko eta 7 Miotarekiko. Birdia lortzerakoan ez du asmatu Izulainek. Hor da Miotaren saiakera, hau ere motz. Ander Martinezek goitibera lan gehixeago zuen, baina honek ere parra. Zuen abantaiarekin
itxura batean lasai, Ander Martínez. Izulainen Parra bigarrengoan. Baita Luis Miotak ere. Atzeko partiduan Álvaro Salto, Solanes eta Teieria. Alegina egin du berriro ere buruan sartzeko Bernardo Solanesek. Igelerako saltok. Motz geratu zaio. Teieriak birdia parrean jartzeko. Eta Parra Solanesek, baina lehenengo eguneko emaitza ona galde batera utzi eta Parraren gainetik bi kolperekin. Rosillos, Ospital eta Iñigo Moralen partidua dau. Menda Moralen bigarren kolpea. Grinetik ordea pasa eginda. Teigelerako aukera eskasa. Ospital. Esan dugu, joku motzean maixu da. Oraingoan ordea, geitxo frenatu eta berdiare garesti izango du Ospitalek. Igelerako Rosillosek. Baita lortu ere. Igel horrekin, Parraren azpitik, lau kolpera jarri zen Hondarre bitarra. Iñigo Moralen aprotxa, motz. Eta Ospitalen berdia alegina. Azpetik ies egin eta Parra azkenean. Baita Moralek ere. Rosillos puntaren puntan ibili da. Eta amaier aldera arte ez du hor muturra sartzea lortu Iñaki Alustizak. Gora bera asko. Irtera onak egin ditu. Kalean ere bikain jokatu du. Joku luze ona dauka zarauztarrak. Baina paterrak huts egin dio gaur. Hau ala ere luzea zen berdirako. Ez du gaizki bota. Eta Parra atera du. 13. Bederatzigarrengoan, Rosillos. Gainera eraman du, baina pat zaila geratu zaio. Ospital, kanpotik, barrura. Berdia, Grinaren kanpokaldetik lortu du. Jokalari veteranoak. Rosillo, Parra. Eta berdia, Iñigo Moralek. Naz pilatuta markagailua, baina gauzak argi asko zeuden. Ander Martínez lidertzan, sendo gainera. 9 zuloren faltan. Birdia gertu izan du Igori Zulainek, 10. 4 Parraren azpitik, liderraren gandik bostera, une horretan. Bigarrengoan aprotx zoragarri egin du Igori Zulainek, eta zen olako erantzuna eman dion liderrak, Ander Martínezek. Nor baino nor aritu ziren, azken jardunaldian, azken 9 zulo hoietan. Miota, oraindik ere aurrekoekin zen. Baina, pixkanan, indarra galtzen. Benetan, pat, zaila zen hori, berdirako. Eta bigarrengoan, Pararekin konformatu behar. Birdirako,
Izulain. Bai jauna, presioa Ander Martínez entzat. Baina, etzenez kokildu. Amar pararen azpitik liderra eta bost pararen azpitik gizon hau Izulain. Amabigarrengoan, iruko parra, eskuinera bota zuen Izulainek, eta grinera Ander Martínezek. Hor da bere aprotsa. Izulainek ederki jarri zuen gaina, baina aukeran luzetxo eta lanak parra lortzeko. Berdirako miotak, grinaren kanpokaldetik. Azkenean parra. Eta berdirako aukera Ander Martínezek une horretan. Amar kolpe parraren azpitik. Eta bigarren zegoen Igor Izulaini bost kolpeko aldea ateratzen zion. Pata motz geratu zitzaion. Eta lanak Igor Izulainentzat parra lortzeko. Bierdia balitz bezalaxe ospatu zuen, ezpaitzen bate erraza. Xamurragoa Anderrena, eta gauzak lehengoan bost kolpeko aldea Martínez eta Izulainen artean. Gainerantzeko jokalariak urruti ziren sailkapenean. 14.goan biek bola kokatzera joan ziren. Bigarrengoarekin grina bilatu asmoz. Baita lortu ere Igor Izulainek. Eta adi, igela lortu baitzuen zarauztarrak. Eta Ander Martínezen aldea murriztuta geratu zen. Zazpi pararen azpitik, une horretan Izulain. Anderrek ere kolpe ona, birdirako aukera. Eta miota arazotan ezin hirugarrengora arte grinera heldu. Parra ere ez zuen lortu. Eta bogi honekin biren arteko kontua izan zen amaiera arte Ander Martínez eta Igor Izulainen artekoa. Match playa zirudien birdirako Ander Martínezek ez zuen lortu. Besapean parra zuela irten zen 14. zulo hortatik. Eta oraindik ere hiru kolpeko aldearekin Igor Izulainekiko. Inor gutxik espero zuen ala ere puri-purian egotea partidu amaiera hori. 15.goan bigarren kolpea Izulainentzat. Banderatik urruti xamar. Hala ere berdirako aukera. Ander Martínezena ere antzekoa. Luzexeagoa pata. Birdia ez, baina parra ziurtatuta eta berdirako Igor Izulain. Ordoa. Zulorako bidean. Eta azkeneko buelta hori falta izan zitzaion, bola horri barrura sartzeko. Parra Izulainek ere, parra Ander Martínezek, eta hiru kolpeko aldearekin ekin zieten azkeneko hiru zuluei. Etzen gustura geratu Izulain, ezkerrera joan zitzaion
drive hori rafera eta Anderren zartakoa bere lekura kalearen erdi erdira. Bigarren kolpea motz jokatu behar izan zuen Izulainek, kalean jarri zuen eta hemen arriskatu egin zuen Ander Martinezek, behar handirik ez zuenen eta begira non amaitu zuen bola horrek. Kaina beretan. Arazoak Ander Martinezentzat, inor gutxik espero zuen. Horrela ibiltzea irundarra, iruzuloren faltan. Sei kolpeko aldearekin hasi zuen jardunaldia. Sí, mira, la dirección de la bola con bandera hacia atrás, todo lo que quieras. Baina bola jokatu ezin da zeukala. Atzera egin behar izan zuen, dropatu. Kolpe bateko zigorrarekin noski. Laugarrena jokatzeko leku bila. Eta laugarren kolpe hori ere, benetan zaila, kainaberen gainetik bota behar. Grinaren bila. Izulainek bitartean aprotsa egina zuen eta banderatik gertu utzita hirugarrengoarekin. Eta Ander Martinezek, laugarrena jo behar. Tartea jateko aukera beraz, Izulainentzat. Bitan petxatu gabe Anderrek ere kolpe ona jo zuen eta etzen ez bat ere xamurra. Baina parrerako bat luzea. Motz. Eta berdirako Izulain. Baita sartu ere. Eta Martinezen iruko aldea murriztuta. Bogiarekin amaitu zuen 16. Sei kolperekin eta ez da gutxi ikusita nolako arazoak izan zituen. 17. Izulain. Ordura arte muturra sartu nahian ibili zen eta lehenengo aldiz bizuloren faltan. Irabazteko gai ikusi zuen bere burua Izulainek. Irtaera ordea txarra izan zen eta bigarren kolpearekin etzen ez grinera heldu. Xamurragoa Ander Martinezena, baina honek ere atzera bota zuen. Kanpokaldetik birdia lortzeko zorian Izulain. Eta azken jardunaldia gori-gorian eta inor gutxik espero zuen emozioa azken zuloetan. Antzeko pata Ander Martinez eta Izulainentzat, parra lortzeko biek ere. Izulainenak zuloa ikuitu bai, baina ez zuen barrurako bidea hartu. Eta Ander Martinezena albo batera, bogia beraz bientzat, eta auzia erabaki gabe. Martinezek kolpe bakarreko aldea, 18. Bien irtera kalera. Hor da Ander Martinez. Grinaren erdiaren bila eta banderatik 5.6 metrora kolpe ona. Arrisku gehiago hartu behar Izulainek. Partidua berdindu eta playoffera joateko. Igela ez baitzen batere xamurra. Eta berdirako aukera ere ez da ez hain erratxa, baina azken kolpera arte emozioa Zarauzko golfean. Epaileari deitu egin zioten
biak ospasei metrora egonda, nork jokatu behar erabakitzeko, neurtu eta urrutixeago, Ander Martinez zegoela, erabaki zuen epaileak, eta hortxe da Ander Martinez. Berdiarekin amaitu zuen eta garaipena ziurtatu egin zuen kolpe horrekin Ander Martinezek. Berdintzeko aukerarik ere etzion utzi Igor Izulaini. Hor da zarauztarra. Sartu ezkero kolpe batera. Txigatik ez zuen helburua lortu. Eta partidu bikaina egin ostean, bigarren amaitu zuen Igor Izulainek. Liderraren gandik, bi kolpera azkenen. Bai, bai, ala, ala ze izan da, eta, bueno, posi nago nire jokukin, eta, bueno, urte, urrengo urtean, ba, zaitu behar naiz. Beti hor txekiltzen zaiz, da? Bai, bueno, bai, beti bigarren. Bueno, eske, horrela da jokua. Oso zaila da jolastu bentaja, hain bentaja askokin. Ta bueno, bere estrategia beti izaten da ba lasai jun da bestiak arrisgatu behar dugu eta hori da. Igela indezunean pentsatu duzu posible zela. Ondik ganez. 16an. Hor ikusi de posibilitatea, baina ezin izan du eta oso bat ona bota du azkenen zuloan eta bueno, irabazi du. Zorionak Anderrei. Atera baino lehen banekien eguna luzea izango zala eta irabazteko oraindik ondo jokatu beharra neukala. Eta bueno, momentu txar bat izan detor bukaeran, baina generalki oso lasai, nahiko gustura ibili naiz eta ondo jokatu dut, generalki. Esan, hainbeste bentajakin esan erraxa jokatzea. Atera naiz mentalidadeakin, beti jokatzen dudan bezala, golpea oso aurki ikusi dut. Golpe oso txarra jodet, baina alaz ere, hiru golpekin, oraindik partidua ez zegoen irabazita, Igor oso ondo jokatzen ari zen, eta nik lauan pentsatzen ari nintzen bostean baina gehiago. Ta, bueno, ez naiz damutzen, baina ikusi beharko da gero hotzean hobeagoa zen beste burni batekin jotzea, edo ez hainbeste arrisgatzea, baina bueno, azkenean ondo atera da eta konten. Nik uste dut atzo eta gaur nahiko suerte ona eukidu dela, eta askotan irabazteko suertea behar da, Igorrek oso ondo jokatu du. Eta gustoa, manekien azken momentu arte kirol hontan ezin da, baina gertatzen dana da atzoko bezalako buelta batekin dirudi dana erraz dela, baina gero hurrengo egunean danak buelta ematen ditu gauzak eta azken momentu arte ikusi da. Azken golpe arte ezin izan dut lasai ibili. By the lane with